Batzuetan idazlan bat idazterakoan zalantza izaten dugu. Nola da? Deitu diot edo deitu dut? Orduan, nik nola egiten dut hori, zalantza hori nola arraitzen dut? Euskaltzaindiak horreira nator, deitu idazten dut, eta hemen agertuko da EB, Euskara Batuaren eskuliburua. Sartuko gara bertan, deitu. Du dio aditza erregimenak ditu adiera berean. Mikeli deitu diogu, dio aditza hegoaldean. Mikel deitu dugu, du aditza iparraldean. Gure lurraldea Bizkaia denez, dio erabiliko dugu. Beste bat, lagundu dut edo lagundu diot. Gauza bera, sartuko gara hemen. Euskara Batuaren eskuliburua. Bi erregimen ditu, biak egokiak adiera guztietan. Dio hegoaldean, oda Bizkaian. Mikeli lagundu diote, etxera lagunduko dizut, lanean lagundu zion, eta du iparraldean. Mikel lagundu dute, etxera lagunduko zaitut, lanean lagundu zuen. Bai? Orduan, ezingo duguna da, idazlan berean biak nahaztu. Ezingo dugu jarri paragrafo batean Mikeli lagundu diote, eta gero lagundu zaitut. Bai? Ala bata, ala bestea. Eta niko bendatzen dizuet hegoaldekoa erabiltzea, hegoaldean gaudelako.